Bueno, gaur tokatu zaigu voluntario lan aitea, Berastegitik etorri gea, Berastegi eta Berrobin arten etorri gea 20 voluntario. Goiz jekita? Bai, hoi da. Bai, egon behar genuen 10etako hemen. Bai, bai. Eta, bueno, inberri izan deuna izan da, gero mosaikoa osatzeko eta kartulinak koloretazko ezartzea aulki bakoitzen, hoi goizeko lana. Bai, pixka bat taldeak egin ditugu, 20ko taldeak, eta pixka bat zea guztian banatu, eta horrela pixka bat osatu. Bai, aurrena jarri ditugu letrak, eta gero ja geratzen zian aulki guztietan paper urdin horiek. Eta gero, neguerdin auki deu tarte bat libre, eta arratsaldean berriz elkartu gea, bakoitzak puntu bateko, puntu bat, gune bat edo zaintzeko. Ekitaldian zehar, jendea datorrena ekitaldia ikustea, jakinarazteko nola hon behar duten, edo bakoitzak lekua zein dan. Eta gure kasu, inbehar deguna da leku hau mantendu libre, eta jendea hartzaile euki dezaten sarbidea ja prest. Baina hemengoa bizitza ere politia da, aurreko prestaketa guztia, eta kanpoko gere ez dute momentu hau bizitzen, hortxe. Azkenen ite duna da, libre daukagun denbora, eguerdiko tarte hori bai, aprobetxatu dugu, guke bai zerbait jan daola, eta azkenen gero bai goizen zehar ekitaldin parte hartu behar duten protagonista guztien ensaioko ikusi jo, eta horrek bai ez azkenen... Bai, eta seguro gero emaitza ikusita oso guztora gertu. Eta bai komentatu dugu zenbat jende behar da nolako ostatu antolatzeko, eta barria da.